Urtean zarreko bosgarren domekia ospatzen dugu. Isaias profetaren liburutik hartutako esanaia, hartutako momentua. Eta ben agertzen da gauza interesgarria. Jangoikoaren deia don dago kokatuta. Gure izaerean edo gure egintzetan. Askotan pentsatzen dugu gure egintzak perfektuak edo oso onak ez badirela, deia ez dugula jaso bihar. Baina Isaiak esaten eusku, haene, galduanaz espankutsatua dodaz. Eta espankutsatuak dituen herrian bizinaz. Bera pentsatzen dugu kutsatua dagoala. Jangoikoaren maitasuna eta grazia berera etorten da. Eta entzuten dago, nor bialduko dago. Eta Isaiasen erantzuna ez da, nik neure ekintxekaz, ez. Presnozu bialdu neu, neure izaera, neure ekintxez aparte zure graziaren bidez kapaznaz munduaren erdilan egoteko. Jangoikoaren grazia geure ondoan geratuko da. Geu gaz egongo da, eta inok ez dauzu untxituko jangoikoaren grazia. Hau da gauzarik importantena. Baina hau sakontzeko eta ikusteko nola egiten dugu guk jangoikoaren arrerie. Jentetza moduan edo distipulu moduan. Jentetza entzuten dau, eta politxe dara mesue. Ze interesgarrile. Eta listo. Bere bizitzetan ez da sartzen jangoikoaren mesue. Baina distipuluei gertatzen jakena zan, entzun, bere ganatu eta bizi aldatu. Naiz eta, igual, behar da moduan jakinez oin dino, haiek prest dagoz, bere haien bizitza aldatzeko eta aurrera itzeko. Hau zera gure deia, hau zera geuri dagokiguna egitea. Danon artean egin behar dugu hau bilbide hau. Otoitzak esaten gonuzkun moduan. Danon artean, bidez, elkarrekin bidea egiten dugu. Zain du familia hau zeure betiko maitasunez eta gure esperantzaren oinarri bakarra, zure gratzia zerutarra dan eskero, hartu aizuz beti zure babespean. Lehen momentu honetan, berezile da. Jaunari eskatzen dutzagu, babes gaitzala. Baina babes gaitzala bere familien parte garialako. Ezin dugu ahaztu, semearen gaitik seme alaba garala. Babes horretan zeruko grazia eskatzen dugu. Hor baitago itxaropena. Egoera korapilatxuen aurrien maitatzeko gai izatera garamatzan hori. Babestu egin behar da, indartu egin behar da, azten jarraitu ahal izateko. Familia deitzea, familia horretan parte sentitzea bezala, eleikzak esan behar dauan helburetako bat da. Gutako bakotzak etzian dagoala sentitzeak. Bertan dagoan bakoitzean, eta gagozean bakoitzean, sentitzen dugu familia singuratuta gagozala. Ospatzen dagoan bakoitzean eta danok alkarregaz gagozala. Gure jauna, gorputzeko makaltasunean guri eusteko egin dozuz ogi ardauak. Egizuz guretzat betiko biziaren sakramentu ere, oparen buruko otoitzonetan zer da eskaintzean ikusten dugu. Prozesino ondorengo momenturik importantena. Han eskaintza egiten dugu. Eta bere graziaren bidez, guk jaso dugun ogiletar dagoa, bihurtzen dira. Eta guretzat izango dira bere gorputza eta bere odola. Ez gorpua eta odola, ez gorputza eta odola. Bizi dago gure jangoikoa. Eta benetan politxa eta importantia da. Naturatik etorten da ogiletar dagoa. Jangoikoaren ekintzaren bidez, jangoikoaren graziaren bidez, bere gorputza eta odola bihurtzen direla. Eta graziasko bideo lanok, sakramentuen bidez, hartzen dugu, edo ekiten dugu gure fedea. Handik sortzen da, eta handik egiten da. Guztiak zeu behite dituzu. Denpoaren aldiak zeuk ezarrek. Izakia barriz, zeure irudiko egin dozu. Eta gauza guztiak beraren esku itxi dituzu. Zeuk egindako guztien nagusi izan dadin. Zeure izenean eta zeure egintza miragarrietan beti zu goratu zaitzan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Urtean zeharreko posgarren prefazio domekakua. Eta hemen,
kreazioaren mirariak ikusten dugu. Baina buruko toitza lotua daka, kreazioaren jangoikoaren lana dela aurkitzen dugu. Dana gizakeari kreazioaren jalgoletza izateko moduan ezarrita. Urtaroaren etenbako itxurera gogoratzen duzku jankoa beti agertzen dela gure bizitzan. Momentuak bardin dutzo, egoerak bardin dutzo. Beti dago gure bizitzetan. Berak egin euskul, haren irudia, aretaren antzekatu zenora. Lehen jagole ginalarik, jaunaren izenean, kreazio benderak genezen, eta hauran benderatzen jangoikoari aintzako emoteko gai izan gaitintezan. Horrezegatik berba egiten duzku, prefazio batek kreazio jangoikoen handitasuna ikusi behar dugu zala. Eta jangoikoaren partaideen gaituen Kristoren izenean goretzi behar dugula. Ogi eta kaliza berean guk parte hartzea nahi izan dugu. Jesu Kristogaz gorputz berean bat eginik, emon daigula posik betiko frutu, ugari munduaren salbazinorako. Eukaristia bukatzean, gehiago jaubetzen gara, alba da, santuzasunerako deie, danantzako deia dela. Bakotzak ez dau esan edo ez dau egin, ardoaren eta ogiaren parte neu hartzen dudala ez. Jangoikoaren gorputza eta odola danok hartzen dugu. Jainkoa bera da, gutako bakotzari eta guztioi, Kristoreke bat egiten dezagun ematen jakona. Haienaren eta mahatzon ondararen arteko lotura horrek munduaren salbamenerako frutua emon behar dauzku. Oso garrantzitsua da gutariko bakotzaren salbazioa, bai? Baina munduaren salbazioari lotuta dago. Salbazio noeren kutza, noeren itxasuntzi bezalakoa da. Danok daukagu gure lekue, baina baietza emon behar dugu.